ba, egun on denei eta ongi etorri saio honetara, Moteu 2024 saio honetara. Zera, hemen gaude hasiera emateko ekitaldiari Iride Arriolabengoa Igarza, dena UEUko aholkulari pedagogiko eta ikasgela virtualaren arduraduna. Beraz, bion artean zalantzari gabe gaiaz dakiena, bera da. Eta ni Neroni Aitor Bengoetxea UEUko zuzendaria hasierako hitz batzuk esango ditudanak UEUren izenean, bai? Orduan, zera, ba, bizta pixka bat atzera botata, 2007an izan zen Moodle MOOC Euskadiren lehen edizioa, pasadira urte batzuk arrezkeroztik, eta 2007an UEUk antolatu zuen zera, saio hau, eta bigarren aldia da guk antolatzen degula Moodle MOOC Euskadi oraingo honetan 2024ko jardunaldia. Orduan, ba, guretzat ore bada eta batzorde antolatzaietik ba, gogoz ekin diote jardunaldi honen prestaketari. Eta UEUren ikuspegitik lotura bat eginez aurten antolatzaile garen UEU eta Moodleren artean baiz gutxi batzuk kokatzeko nolakoa izan dan gure harremana eta zein dan gure harremana gaur egun Moodlekin. Orduan, abia puntua kokatu behar dugu 2003 urtean UEUk oso argi eduki du beti joko zuela eta hola jarraitzen dugu software librearen alde eta 2003 urtean planteatzen genuen edo hasi ginen bilatzen zera, online irakaskuntzako plataforma bat beti ere baldintza izanik software librean izan behartzala. Eta baita ere behar genuen ba, gure izaera kontuan hartuta aukera ematea euskerara itzultzeko. Orduan, hortik abiatuta bilatzen hasi ginen eta Moodle aukeratu genuen, besteak beste, konstruktibismo sozialaren eredu pedagogikoaren alde egiten zuelako, eta 2003-2004 horren bueltan, ba, zera, gure kide Abel Kamatxo, gero izlari izango dena, eta Pedro Lombidek, zera, euskerara itzultzeko euskerazko Moodle sarea sortu zuten, eta 2004 urtean, ba, hasi ginen lehendabiziko aldiz eskainiz euskeraz Moodle ikastaro bat UEUn 2004 horretan esatenen izen bezala. Orduan, 20 urte pasa dira eta arrezkeroztik etengabe erabili dugu Moodle gure online eskaintzan. 20 urte daramazkigu beraz horretan eta zera Moodleen izaerak Moodleen izaera komunitarioak koinziditzen du UEUren izaera komunitarioarekin, esan nahi dut, Moodleen atzean dagoen hezkuntza komunitateak elikatzen du eta elkar elikatzen du Moodle sistema eta zentzu horretan ba, UEU oso eroso aurkitzen da modu honetako plataforma batean kontutan eukita gu ere komunitate bat garela gure kasuan UEUn zera. Euskeraz ari garen zientzialarien komunitatea. Ez da beraz, eroso gaude teknikoki eta komunitate izaera hori dela eta Moodleen komunitate honetan, UEU bezala. Eta, zera, esaten un bezala, 2004an hasi ginen gure lehen ikastaroakin, 20 urte igaro dira, eta 20 urte hauetan Moodle gaiendu da hezkuntza komunitatean eta oso zabaldua dago mundu mailan. Pasaidaten datuan arabera, gaur egun Moodle 120 hizkuntzatara baino gehiago itzulita dago. Zentzu horretan, ba, ikusita UEUko lehendabiziko aukera egin zuten horiek duela 20 urte, ba, hemen ditut apuntatuta izenak, autua egin zutenak, Alberto de Abajo, Emilio Delgado, Pedro Lombide eta Abel Kamatxo, ba, badirudi ikusita gerorako ibilbidea eta hori hasien asmatzea ez da inerresa, badirudi begi ona izan zutela eta hori aitortzea ere, ezta.
Eta, bueno, baitzoiek esan dituen, ongi etorri eman, esateko oso eroso eta gustora gaudela ekimena antolatzen UEU-tik, eta, bueno, azken finean, Moodle komunitatea elikatzen dena oso partaide desberdinetaz, baina helburu komuna dutela Moodle elikatzea, ba, espero dugu zentzu horretan jardunaldia emankorra, eta berazgarria izatea, eta eskerrak emanez, ba, emango diotitza Ireide Arriola Bengoari ondoren. Eskerrik asko. Apurtxo bat UEUk Moodlekin eukinduan harremana, ez? Azaldu dozku moruen Aitorrek, ba, pixkat horri gehitzea izango zen, beste giltzarri bat izan dela, UEU garatu dauen online ikaskuntzarako eredu pedagogikoa, ez? Hasi ginen Moodlekin eta eskaintza gora joan zen eta laster konturatu ginen, ba, behar ginuela bebai, ba, irizpide pedagogiko batzuk, ba, tresna bai, baina gero ba, hori zelan aplikau, zelan ez, ba, ikasliekin zelan sortu ikaskuntza prozesuak eta behar zala. Eta hortik ba, 2014an atara ginen lehenengo bertsinoa, 2017an bueno, gure eskaintza handitzen joan zen, etengabeko prentzakuntzaz gain, ba, gradu ondokoak, eta ematen hasi ginen, behar zeban eredu pedagogikoa pixka motz gelditu zen, orduan garatu ingen duen, eta bueno, ba, ordutiko nabe bai, beti ukin jo argi eredu pedagogikoa giltzarria dela, berak emoten dauzelako irizpide pedagogiko eta metodologikoak online irakaskuntzan, gero, ba, zelan erabili eta bebai, Moodle eta bebai zelan antolatu eta erabiltzeko, eta ba, bueno, berrikuntza prozesu batean etengabe gauzela sartuta, ba, bai hezkuntza testu inguruak aldatzen doa zelako eta gizartea ere, ez? Orduan hori argo dauku, ba, beti gauzela ba, berrikuntzan eta ikasten, eta ba, gaurko guneak bezala topaguneak ba, horretarako dizela leku ikaragarria. Eta, bueno, pizkatolan kokatuta UEU-ren, ez? Ibilbidea, baina zentrauko gara apur bat jardunaldian. Jardunaldia planteau dugu apur bat ibilbide bat bezala, ez? Proposatzen duguna da. Iraganetik etorkizunera doana, ez? Hasiko gara pixkate itzaldi nagusiaz iraganetik, orduan ba, pixkate Euskal Herrian e-learningak eta Moodle plataformak izen duen ibilbidea garatuko dugu, eta bertan parte hartu dauden pertsonak eta aipatu, ze garrantzitsuak izan dira. Gero ja, behin itzaldi nagusia eta gero, eukingo dugu kafetartea, eta aurretik talde argazki bat etarako dugu, guztiok jardunaldikoak, eta ostean saio paraleloak izango dugu, eta saio paralelo hoiekin gaur egunean kokatuko gara, ez? Gaur egunean izaera ezberdin askotako esperientzia dauz, berritzaileak, eta bueno, Moodle-muteko topaguneak daukona da, ba, hori ba, elkartrukatzen dugu zela esperientzia horiek, elkarrikasi eta holan astengoaz, eta horretarako hiru saio paralelo izango dugu, bat esperientzia didaktikoetan kokatuta egongo da, gehiago, beste bat esperientzia teknologikoetan, eta begero hirugarren bat izango da Moodle laborategia. Laborategi honek apur bat izaera desberdina izango dau, parte hartzailea guaro izango da, eta dau zuzenduta plataformen administratzaile eta kudeatzailei, bai? Eta bertan parte hartzen daudenen galderei erantzungo zaie, eta ba, bueno, ba, bertsio aldaketa, segurtasun kontuak eta horrelako gaiak landuko dira. Honen ostean, mokadutxo bat eukingo dugu, eta gero ja, mokaduan ostean, arratzaldian jarriko gara etorkizunera begira. Horretarako mai inguru bat eukingo dugu, eta bertan landuko dugu apurtxo bat adimena artifiziala, eta ba, Moodlek eta hezkuntzan dauden erronkak. Eta gero ja, amaitzeko, ba, eukingo dugu lekuko aldaketa, ba, torron urtean jakingo dugu, ba, nortzuk antolatuko daben topaketa hau. Orduan, gero esan apurtxo bat argibide tekniko bezala grabatu egingo direla saioak, eta, bueno, da gero ja datorren zen egunetan eta holan, eskura eukingo dozu ezela gure webunean.
eta bueno, itzaldi bakoitzan ostean galderentzako tarte aukingo dozue, orduan animatzen zaituztegu galderak eitzen, ba, hau izizeteko alde bakarrekoa, eta danon artean ba, aberatza guengo dugula galderak eina. Eta hau esan da purtso bat, bai hasiko gara itzaldi nagusiaz, eta belka matxo torko da.